Kaixo, bigarren batxilergoko ikasleak gara eta bideo honetan metxerari buruzko informazioa eman eta esperimentu bat aztertuko dugu. Denok dakigu metxero bat zer den, baina jende gutxik daki zelan funtzionatzen duen zehazki. Horretarako metxero batek dituen atalak jakin behar dira. Botoia, pistoia aktibatzeko, pistoia, txispa bat sortzeko eta erreakzioa hasi izateko, depositoa, metxeroaren zatirik handiena eta butanoa egoera likidoan duena. Balbulatik butanoa kanporatzen da eta balbula erregulatzailearekin metxerotik zenbat butano ateratzen den erregula daiteke. Esan dugun bezala, metxero baten barruan butanoa dago. Butano molekula 4 atomo karbonoz eta 10 atomo hidrogenoz osatuta dago. Beraz, bere formula empirikoa C4H10 da. Metxero barruko butanoa likido egoeran dago, baina ateratzean gas egoerara igarotzen da, metxero barruan presio handiagoa delako kanpoan baino. Metxeroaren botoia zapaltzean, txispa bat sortu eta butanoa askatzen da. Horrela, butanoa airean dagoen oxigenoarekin erreakzionatzen du eta karbono dioxidoa eta ura askatzen da. Erreakzio honetan beroa kanporatzen da. Hau da, erreakzio esotermikoa da. Hemen daukagu butanoaren errekuntzaren formula, eta doitzean ikusten dugu butano mol batek, eta 13,2 mol oxigenok, 4 mol CO2 eta 5 mol H2O ematen dituztela. Hau da, 58 gramo butano, 208 gramo oxigeno, 176 gramo CO2 eta 26 gramo ur. Erreakzio hau esotermikoa denez, badakigu beroa askatzen duela, baina ez dakigu zenbat. Horretarako entalpia kalkulatu behar da. Hau da, presio konstantean sistema batek inguruarekin duen bero aldaketa. Erreakzio hau aztertzeko, esperimentu bat egingo dugu. Esperimentu honekin metxeraren etekina eta butanoaren entalpia lortuko ditugu. Esperimentu honetan metxero bat erabiliz ura berotzen dugu. Datu hauek atera ditugu. Uraren masa berdin 74 gramo. Uraren temperatura hasieran 16 gradu eta amaieran 40. Beraz, temperatura aldaketa 24 gradu dira. Metxeraren masa hasieran 14,5 gramo ziren, eta amaieran 14,1. Hau da, 0,4 gramo butano kontsumitu dira. Erreakzioko osagai guztien entalpia aldaketa jakinda, erreakzio osoaren entalpia aldaketa kalkulatu dezakegu produktuen entalpia aldaketa ken erreaktiboen entalpia aldaketa eginez. Honela, butano mol baten errekuntzan askatzen den beroa lortzen dugu. Baina guk aztertutako erreakzioan ez daukagu butano mol bat. Dakiguna da 0,3 gramo butano erre direla. Orduan, butano masa horrek askatutako beroa lortu behar dugu. Butano mol bat 58 gramo dira, eta badakigu hauek askatzen duten beroa. Beraz, 0,3 gramo butano izan da, zenbat kilojoule askatuko diren kalkula daiteke. 14,89 kilojoule. Hau gure erreakzioak askatutako beroa da. Orain, urak zurgatutako beroa kalkulatuko dugu, formula honen bidez. Masa bider uraren konstantea bider temperatura aldaketa. Erantzuna da, urak metxeroak askatu dituen 7,4 kilojoule zurgatu dituela. Erreakzioan askatutako beroaren eta urak zurgatutako beroaren arteko kenketa egiten badugu, galdutako beroa lortzen dugu. Eta erreakzioaren etekina atera dezakegu. 49,8. Ura berotzean ez dugu ura bakarrik berotu. Inguruko airea ere berotu egin da, eta horregatik ez dugu etekin osoa lortu. Eskerrik asko bideo hau ikusteagatik. Agur.